Urrezko boksaria jaso zuen atzo Mateo Balbuena miliziano komunistak, Amurrio antzokian eginiko ekitaldian. 104 urte ditu Balbuenak eta Lezaman bizi da. Asturiaseko iraultzen eta guda zibilean parte hartu zuen alderdi komunistako kide gisa. San Pedro eta Ganeko Gorta mendietako borroketan aritu zen besteak beste, eta klandestinitatea, espetxea eta tortura ere ezagutu zituen. Idazten eta liburuak argitaratzen jarraitzen du, eta jarraipen sakona egiten die gaur eguneko gertakariei. Hori argi geratu zen saria jaso zuenean eskaini zituen hitzetan. Greba feminista, pentsionisten protestak eta sistema kapitalista gainditzeko beharra izan baitzituen izpide. Los acontecimientos que nos rodean, o estamos inmersos en ellos, son de tal gravedad, no se tratan de reforma. Se trata de sustituir, superar este sistema que se llama capitalismo.